Ni Irlandako naiz, Dublingoa. Ni naiz kapitalako semea. Irlandatik joatea hor bada tradizio bat. Ez dugu pitan pentsatzen, ez? Baina esate dute astean 1000 pertsona joaten dela Irlandatik. Ni joan nintzenean, kuadeliko, oza, ma horietatik bi. Gehatzen ziren Irlandan. Espero zenuena, ze jamon nintzen. Hostia, nire hona torri nintzenean, ni flipautu nintzen. Flipatu nintzen. Uda bukatze hartzegoenean, hona etorri kriston eguraldia, eguzkia. Egon nintzen, hiru urtez, etxera beltatu gabe. Gero xeago ja pixkate, ez ikusi dut. Alde luna. Ez. Hau pixkat klostrofobikoa esan daiteke hau. Ez? Zo txikia da. Tokia eta bueno, eta gizartia. Urte bat eraman hemen, eta ja, hasi euskara ikasten. Eta nik, bete esaten hori, hori esan da, nik egin dudan hemen, gauzarik importantena. Zerrentik, diozun? Ba, beste mundu bat ezagutu nuen. Ipar Irlandian bizi esan den, oza, borroka latza, Latz-latza ez da, Guk ez dugu, oza, bizi, ikusi bai. Telebistan, noizpenka zer hori zentzun, noizpenka Dublin bomba bat ere, oso gutxitan, Oso gutxitan, Esan du dira bi komunitate, Eta, bueno, leku batean bi komunitate, eta erabat, bere izita, erabat. Palestina eta Israel bezala, Erabat, Hor dago, Euskal Herria eta Irlandaren arteko desberdintasun handi bat, Eta denbora emango dute, zauria ongi izteko,